Argazkiekin bideoak edo pases de fotos egiteko tresna batzuk daude. Hau, Animoto da. Beti bezala, eskuineko izkinean, izena emateko aukera daukazue. Sartu. Eta lehenengo pausoa da sortzea bideoa. Kasu honetan, pase de fotos egingo dugu. Aukeratu diseinua. Atzekoa. Batzuk dira premium. Gure doako kontuarekin ezin dugu erabili. Hartu doako diseinu bat, aurreikuspena ikus dezakezu, eta gustatzen bazaizu, sortu bideoa. Lehenengo pausoa. Igo argazkiak. Aukeratu nondik igoko dituzun argazki horiek, hautatu, eta igo. Behin igota argazkiak, musika gehituko dugu. Por defecto agertzen da bat, baina zuk aldatu nahi baduzu, igo nahi duzun musika. Izan daiteke abesti bat edo zure ahotsa. Behin igota abestia, orain banan-banan, gehituko diogu argazkiari testu bat. Ireki argazkia, eta hor azpian idatzi nahi duzun testua. Testu hori agertuko da argazkiarekin batera. Banan-banan itsatsi behar dituzu testu guztiak. Egin dezakezu ere, giratu irudia, edo filtroak jarri, hobetu dezakezu argazkia. Argazki bat bikoitzuta baldin badago eta ezabatu nahi baduzu, hor azpian duzu zakarrontzia ezabatzeko. Edo hirugarrena lekutik aldatzeko, hartu eta eraman arrastaka nahi duzun lekura. Orain, diapositiba bezala testu bat gehitzeko, klikatu testuan, idatzi nahi duzuna, eta gorde. Geratu da atzean. Eramateko lehenengo diapositibara, eraman arrastaka. Beste testu bat agertzeko, ez irudi baten gainean, baizik eta aparte, egin gauza bera. Gehitu testua, idatzi, eta behin eginda eraman nahi duzun lekura. Ikusteko nola geratzen ari den gure bideoa, aurre ikuspenean klikatu. Gustatzen zaizu? Bai? Orain, azken pausoa da gordetzea. Produce klikatu, eta hor idatzi izenburua, azalpena, egilea, tamaina, eta bukatutzat emango dugu. Ikusten duzunez, lor dezakegu esteka bat nire web orrian txertatzeko, edo deskarga dezakegu. Deskargatzen da, eta hor daukagu gure bideo berria. Bideoak gordetzen dira nire bideoetan.